Tonian Josef izan dira laugarren gunean, eta orain aukera izan dugu bai esteitzean berarekin bat egiteko, zelan joan da kontzertua? It was pretty fine, oso ondo, oso gustora egon gara lehenengo aldiz ini araba oinez, eta izugarri polita izan da. Ara euskeraz da, Araba euskaraz. Oso ondo, pixka bat eguerdian jokar, horrelako eguzkia bekin, pixka bat, it's kind of, we like so much the night, gauez egitea kontzertu, baina ondo egon da, very fine. Aldia da olako festa batean jotzen duzuela? Alabaman askotan egiten dira horrelako jaiak, country music, girls, and so on, baina Euskal Herrian normalean gauean jokara beti. Eta lehenengo aldi. Nola dauka gorputzaldia musikari batek, olako ordu batean, eguzkia, bero-bero daukanean? Man, atzo Liner Skinnerreko gure lagunekin egon ginen in the Skinner Rock Festival. Ez daukagu gorputzaldi oso ona. But rock and roll, egin gara gure lana eta jendea oso ondo pasatu da. Eta orain, zein da plana? Orain bazkaldu nahi du horrelako txuletoia, eta postre sorbete, asko gustatzen zaigu sorbete, eta vino de Rioja. Oso ondo, honekin. Thank you very much.